2001an Pirineotan Luz Ardidenen amaitu zen etapan Roberto Laisekak lortu zuen Euskaltel Euskadiren lehen garaipena Turrean. Egun handia izan zen hura Euskal Herritik joandako zalez jositako etapan Laisekak Turmaleten egin zuen lehen saiakera, baina favoritoek ez zioten utzi. Ulrich Astron atzean utzi nahian zebilen eta harrapatu egin zuten. Baina Luz Ardidenen aldapagora hastearekin batera bizkaitarrak beste eraso bat jo zuen eta atzean utzi zituen favoritoak. Iesaldiko gizon guztiak harrapatu eta buruan zegoen Beli ere gainditu eta gero bere bizitzako garaipenik handiena lortu zuen Laisekak. Bigarrena Iban Maiok 2003an, Alpe d'Huezen, Armstrong, Beloki eta Hamilton atzean utzi zituen helmugarako 10 kilometro faltan eta igoera ikusgarria eginez irabazi zuen txirrindularitzako helmuga mitikoenetako batean. Gaur Mikel Astarloza izan da ondo merezitako garaipena lortu du pasaitarra.